Orain argazki kamera ikusiko dugu. Argazki kamera ateratzeko ikon honetan klik egingo dugu. Ikusten duzuenez, agertu zaigu leiho berri bat. Lehenengo aukera izango da pantailaren zati bat hartzeko. Hori da gehien erabiliko duguna. Botoi hauetan badituzue bi elementu praktika hau egin ahal izateko. Adibidez, lehenengoa zabalduko dut. Ikusten duzuenez, hemen daukat dokumentoa eta kamaren tresnak, bai, hemen behan agertzen zaite leihotxoa zabaldu ahal izateko. Dokumento batetik orain egin dezaket kaptura bat. Adibidez, problema hau. Klik egiten dut eta orain ezkerretik eskuinera diagonal bat marraztuz kaptura egingo dut, zati bat hartuko dut. Zuzenean argazki egingo du eta ikusiko duzue hemen bertan sartuko dela. Bi aukera ditut. Hemen bertan sartu, Smart Notebook programan edo bestelako aukerak. Gorde eskriptorioan edo beste toki batzuetan. Nik lehenengo aukera egingo dut. Kenduko dut hau eta hau aukeratuko dut. Gogoratu, zirkulu zuriarekin tamaina egokitu ahal dudala. Orain, klik eginda, blokeatu dezaket eta ja badaukat prest lan egiteko. Beste irudi mota bat hartu nahi badut, adibidez beste puntuan daukaguna, imaginatu daukagula irudi hau. Eta nahi dut irudi honen bakarrik zati bat. Bai? Adibidez hau. Horretarako berriro hartuko dut argazki makina eta gauza bera egingo dut. Kasu honetan esango diot enviar a una nueva página en Smart Notebook. Horrela, beste horri batean sartuko da irudia. Ikusten duzue hemen daukat aurreko argazkia eta hemen daukat berria. Tamaina egokitzen dut eta orain aukera daukat ikon honetan emanda gardentasuna ematea. Hau da, urdinez dagoen inguru guztia kentzea. Ematen diot hemen, definir transparencia de imagen, eta urdin dagoen tokian klik egingo dut, eta momentu honetan gardena bihurtu da.